iraganari eta abaguneari nolabait egiturazko begiratu bat egin ondoren, eta etorkizun ikuspegiaren gakoak marrazten hasi aurretik, eragiletzaren egiturari begiratu behar diogu. Euskararen eragiletza apur bat hobeto enfokatzea beharrezkoa delako gero esango ditugun gauza batzuk ulertzeko. Euskararen biziberritze prozesuaren eragiletza kokatzeko eta hiztun komunitatea beraren eragiletza ulertzeko behar dugu analisi instituzional egiten dena baino apur bat konplexuagoa. Gure gizartea bera ulertzeko ere ezinbestekoa duguna. Nik deituko nioke gizartearen analisi instituzional hirukoitza. Hau da, publiko versus pribatu binomioa oso mugatua da, oso disfuntzionala da, bai gure gizarteak ulertzeko eta bai hizkuntza komunitateen dinamikak ulertzeko. Egia da, banaketa guztiak direla mugatuak eta problematikoak, baina askoz doituagoa da binomio hori baino nolabait hiruko analisi instituzionala. Batetik ditugu kapitala botere iturri duten erakundeak, eta nagusi, gaur egungo kapitalismoan, eta horien logika nagusia, logika lukratiboa, esan dezagun. Hasi gure herriko karamelu dendatik eta Google-eraino, Bestetik, estatua botere iturri duten erakundeak, eta horien logika da, logika esan dezagun administratibo, burokratikoa edo logika publiko administratiboa, arlo publikoa deitzen duguna, eta baditugu baita ere gizarte antolatua botere iturri duten erakundeak. Hau da, ez logika lukratibo soilez eta ez logika administratiboz antolatzen diren gainerako eratze, eraketa eta erakunde multzoa, jakina tamainak ez direla berdinak, eta hau nolabait banaketa hau ere bada problematikoa, baditu esan dezagun gune hibridoak, munduko soziologia elkarteko lehendakari ordeak baina Euskal Herria etorrita esan zigun Euskal Herriak zerbait baldin bazuen mundu mailan zela 3 esparru hauetako hibridazioetan duen berezitasun eta aberastasun aipagarri. Orduan beraz gune hibridoak ere ugariak dira, baina esan dezagun garrantzitsua zaigula 3 botere logika mota, 3 iturri mota hauen izaera apur bat ulertzea, ulertuko badugu gure hizkuntza komunitatearen eragiletza nola antolatu den iraganean, nola antolatzen den gaur egun, eta gure oroar gure gizarteen erakundetzea minimoki ulertu nahi badugu, ez bestela gure iraganean ez dugu gauza handirik ulertuko, ez egungo errealitatean ere eta ez etorkizuneko gure aukeretan ere. Gure kasuan, Euskararen kasuan esan dezagun, 3 hauetatik 2 zirkulotan daudela nagusiki antolatuta Euskararen azpiegiturak, Euskararen azpiegitura moduan eragiten ari diren eragileak. Eta hor badagoela joko banaketa bat, gizarte zibiletik antolatutako erakunde sorta oso zabal baten aldetik eta bestetik sektore publikotik antolatutako erakunde eta tresna batzuen aldetik. Hemen uste dut esan behar dela ez dela zirkulo bakoitzaren garrantzia eta autonomia eta legitimitatea gutxietsi behar eta ez da gehiegi handietsi behar. Gune bakoitzak badu bere legitimitatea, arlo publikoak dauka legitimitatea, momentuntan duena gure gizartean prozesu politikoek duten legitimitatea. Eta aldi berean bere mugak, gure kasuan gainera lurraldeek berek ekartzen dizkiguten mugak, lurralde zatikatua dugulako, eta ez dugulako nolabait lurralde osoaren ordezkaritza duen erakunde publikorik, eta
Bestetik gauza bera, ez da gizarte erakundeei begira, ez da, badute haien legitimitatea, batetik legitimitate historikoa, eta bestetik haiei eusten ari den gizarte zatiaren indarra, baina bere mugak ere bai, ez da, besteak beste, euskararen gizarte erakundeen mugak dira, hori, ez da, sektorea direla, ez da, eta askotan sektoreek legitimoki, baina sektore interesak garatzen dituztela, eta askotan interes orokorrak zabalagoak izaten direla. Ulertu behar dugu euskararen biziberritzetik biziren zuzenkido zehark euskararen biziberritzetik jaten duen hainbat sektore ditugula, eta gizarteko beste sektore askotan, beste arlo askotan gertatzen den moduan, horiek interes partikularrak ere garatzen dituztela, eta askotan politikak pentsatzerakoan, sektorea ez dela beti izaten fidagarriena ikuspuntu orokorrak edukitzerako orduan, edo ez behintzat angelu fidagarri bakarra. Orduan, arlo bakoitzak bere legitimidade maila eta bere mugak. Dena dela, erakunde publikoak, gizarte erakundeak, azpiegitura banaketa horretatik harago bada beste gogoeta bat egin beharra, eta da oso erakundetze dentsitate handikoa dugu euskalgintzan, bi arlotan, sektore publikoan eta sektore sozialen esan dezagun, baina erakundetze horrek badu arrisku reala ahultzeko esan dezagun hizkuntza biziberritze prozesu batek behar duen beste dimentsio bat, eta da mugimendu dimentsioa. Mugimendu dimentsioa edo mugimendu sozial bat da gizartera arlo bateko ametsa, arlo bateko kontakizun eraldatzaile bat proposatzen duena, norabide bat taupatzen duena. Indar sozial hori da gizarte mugimendu bat. Euskararen biziberritze mugimenduak, euskararen biziberritze prozesuak esan dezagun, izan du mugimendu dimentsio bat, bereziki hasierako hamarkadetan, eta ia etengabe, baina esan dezagun erakundetze bikoitz, sozial eta publiko horren poderioz, maila batean ahuldu egin zaigula, mugimendu dimentsioa eta horren beharraz zerbait esango dugu aurrerago. Euskararen biziberritzeko eragiletzan kokatu beharreko beste banaketa importante bat, da batetik daukagula gizarte ikuspegia garatu beharra, eta bestetik komunitate ikuspegia garatu beharra. Eta bi horiek elkarrekin txirikordan ulertu behar ditugula. Aldi berean, gizarte dimentsioa eta komunitate dimentsioa bereiztu behar ditugula, aldi berean elkar osatzeko eta elkarrekin ulertzeko. Eta behar dugula euskararen gizarte politika bat, eta aldi berean euskararen komunitate estrategia multzo bat. Gizartea deituko diogu lurralde jakin batean bizi den jende multzoari, botere batek marra gorri batzuekin lurralde imaginario bat zedarritzen du, eta hor instituitzen du nolabait bere boterea, eta horri deitzen dio gizartea, eta horri deitzen diogu, nolabait esan da gizartea. Eta botere publikoari, logikoki, dagokio politika publikoak egitea lurralde horretan bizi den biztanle guztiarentzat, gizartearentzat. Komunitatea beste dimentsio bat da, soziolinguistikak dioskuna da hizkuntza prozesuak ulertzeko hizkuntza komunitate kontzeptua ulertu behar dugula, entitate bat dela, entitate sozial bat dela. Lurralde adskripzioetatik harago dagoen entitate bat da, lurraldeak zeharkatzen ditu, kasu askotan, munduan etengabe hori ikusten dugu, besteak beste, 200 estatu eskaz daude eta 7.000 hizkuntza orduan, dena esana dago. Edozein kasutan, bi dimentsio dira, oso eite desberdinekoak, gizarte territoriala eta hizkuntza komunitatea. Baina biak dira entitate. Komunitatea da azkenean zerbait komuna partekatzen duen giza multzoa, kasu honetan
hizkuntza partekatzen duen giza multzo espirala, ez da, oso inklusiboa, hizkuntza hiztun osoak direnetik, nolabait beste era simbolikoago batean, hizkuntza komunitate horretan parte hartzen duten eraino. Espiral ireki bat da, baina entitate bat da bere logikak eta bere garabideak dituena. Hau, badakigu apur bat kosta egiten dela, zenbait sektoretan hau ulertzea, naiz eta soziolinguistikak nahiko argi erakusten duen, ez dagoela gaur egun, eta inoiz ere, hizkuntza bizi berritzeko prozesuak pensatzerik komunitate terminotan ere pentsatu gabe, ez dakit, adibidez, gure iraganean ere ikastolak sortzea, etzen izan gizarte politika bat. Ikastolak sortzea izan zen komunitate estrategia bat. Euskara batua ere esango genuke zela izan gizarte politika bat, izan zen komunitate estrategia bat, ez da? Zentzu horretan, eta hizkuntza bizi berritzearen bi soziolinguistika handiak baldin badira Fishman eredua eta Txepetxe eredua, izan zagun biek aintzat hartzen dutela komunitate begiratu hau, eta bereziki Sánchez Carrionek, Txepetxek komunitate estrategian ardazten duela bere ikuspuntua, ez? Komunitate dimentsioa ulertzeko resistentziak badaude, bereziki gure klase politikoan, eta hau ulertzen da baita ere, izan dugun gatazka politikoaren ondorio kolateral moduan ere, ez da hor egon den gatazka politikoaren muinetako bat izan delako instituzio jakin batzuk legitimatzearen indarra eta haiek deslegitimatzeko estrategia, ez? Eta hor dagoenean indartzen da legitimazio muskuloa eta horren instituzio publikoei nolabai referentzia ematen diena gizarte territoriala da, orduan ematen du hori dela bakarrik existitzen dena eta komunitatea aipatzeak apur bat dardaratu egiten du, ezta? Hemen baita ere aipatu behar da oro har modernitateak sortu dituen ideologia modernoak, eskerreko naiz eskuineko ideologia modernoek ez dutela sortu hizkuntza eta identitateak kudeatzeko gramatikarik, ez da? Horregatik askotan komunitate kontzeptua ez dela ikusten ere, ez da? Dena den, gure iraganeko kontu horiek ikusita ere, garbi dago, ez da? Bi elementu horiek bateratu behar ditugula, ez da, batetik gizarte politikak behar ditugu, eta gizarte begiratua behar ditugu, eta botere publikoen esparrua gizarte politikak egitea da, eta bestetik hizkuntza komunitateen dimentsio lurralde zeharkatzailea ulertu behar dugu, eta hizkuntza komunitateen dinamikek bestelako elementu batzuk ere badituzte, ez? Trinkotze, ariketak egin behar dituzte, hiztun osoen gune simbolikoak osatu behar dituzte, motivazioen erreproduzioa antolatu behar dute lurraldeen gainetik, eta bar, ez orduan, zantzagun, konbinaketa hori ulertzea edo egitea dela etorkizun ikuspegiaren gakoetako bat. Eragiletzaren egituraz ari garelarik, hizkuntzaren biziberritze prozesu honetan beste gako eragile bati ere emango diogu bere garrantzitsua, eta da kontakizuna. Oinarrizko eragile bat da kontakizuna, diskurso hitza ere askotan. Aipatu izan da, iruditzen zait gaur egun kontakizun terminoa hobeto doitua dagoela esaten ari garena adierazteko, ez? Batetik identitate kontakizun bat, nor gara, nortzu gara, ze komunitate eta ze gizarte gara, ez da? Eta gero, identitate horretatik abiatuta nondik gatoz, zer gertatzen ari zaigu, non gaude, ez? Eta bereziki, noragoa, zer egin behar dugu, ez? Munduko hainbat hizkuntza komunitatetan ere identifikatzen duguna hori da, ez da? Kontakizunean ari direla likidoa galtzen, ez da? Askotan, ari dira gauzak egiten, jardunbide askotan hezkuntza, ez dakiz zer, hiztegiak egiten eta bar, baina komunitatearen kontakizunak utzi egiten du, ez? Komunitateak sentitzen badu hizkuntza oso garrantzitsua dela, funtsezkoa dela euren identitaterako eta bar, baina euren seme-alabei mundu modernoan bizitzeko eta aukerak emateko ez dira balioko. Kontakizun inkontziente horrek
ez du ahalbideratzen benetan hizkuntzaren garapen bat, eta askotan kontakizunean bertan dago minbizia txertatuta, ez? Gure kasuan, nolabaiteko arrakasta izan duen kontakizun batetik gatoz, bai? Frankismoaren ondoren loratutako, edo frankismoan loratutako kontakizun batetik, ez? Nondik gatozen, zer egin diguten, nortzu garen noragoa zen. Bueno, kontakizun horrek baditu igatze elementu aipagarriak, eta etorkizun ikuspegiaren parte bat, edo zati bat, kontakizuna berregin eta berrosatzea da, ez. Eta eritu zaigu kontakizun edo ponentzia honetan badirela nolabait kontakizun berrosatu baterako hasi batzuk. Eta nolabait eragiletzaren egiturako azken puntua, azken galdera izango litzateke nola enfokatu behar dugun euskararen biziberritze bizio hau eta eragiletza hau dugun lurralde banaketa honetan, ez da? Badakigu, ez? Botere lurralde zatikatuan bizi dela gure hizkuntza komunitatea, garbi dago ez daukagula baldintzarik eta ez apur batean izango ere gizarte politika bakarra eta bateratua egiteko. Eta orduan, lehen egin dugun bereizketa horretan, zera pentsatzea eta zera egitea dagokigu, ezta? Batetik, komunitate estrategiek zeharkatzaileak izan behar dute. Lurralde zeharkatzaileak dira gure komunitate estrategiak. Eta bestetik, gizarte politikak aldiz izan behar dute tokian tokikoak edo lurraldean lurraldekoak. Eta hor, gizarte politikarako bereiztu ditzakegu euskarari begirako gizarte politika aurreratu edo garatuagoko lurraldeak edo esparruak, eta gizarte politika apalagoko edo pausatuagoko esparruak. Zentzu horretan, holako eskema konbinatu bat egin beharko dugu, gizarte politika mailakatuak batetik eta komunitate politika zeharkatzaileak horien azpian edo gainean, nola ulertzen dugun. Eta zentzu horretan, gure bizio honetan, planteatzen dugu esparru kontzentrikoen aldiberekotasun bat, aldiberekotasuna, hau da, aldiberean pentsatu behar dugula hizkuntzaren bizioa lurralde bakoitzaren baitatik eta hizkuntza komunitatearen osotasunetik. Osotasuna eta lurralde bakoitzaren baitako oldozpena bateratuz.